Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, berako alkate den Aitor Elespururekin eta Amaia Nagusia historialari eta feministarekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen gaurko saioarekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1946ko otsailaren 24ean Juan Perón Argentinako presidente izendatu zuten. Gainera, 1955ean Steve Jobs Apple Computerren sortzailea jaio zen. Horretaz gain, otsailaren 24ean ere, baina 1975ean Led Zeppelin musika taldeak Physical Graffiti albuma argitaratu zuen. Eta bukatzeko gaurko egunez, baina 1983ean Estibaliz Robles Aranguiz Estitxu euskal abeslaria hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Hirurogeita bost koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean, gehienak Iruñe herrian erregistratu dira. Foruzaingoko eta ingurumeneko adituek airetik aztertu dute Berako eta Lesakako sutean erretako azalera. Sutearen arrazoiak argitzen eta kaltetutako hektareak zehazteko lanean ari dira. Iruñeko udalak jarduketak eginen ditu 2021ean hiriburuko 60 ikastetxeen inguruetan eskola ingurune seguruak bermatzeko. Pirinioetako planak inguru hori bizi berritzeko 4 milioi euro inguruko jarduerak biltzen ditu. Lurralde koheziorako departamentoak 125.000 euro bideratu ditu Oronoz Mugaire eta Bera arteko 121 errepideko bide zorua konpontzeko. Baztango Geroa Baik Nafarroko gobernuari eskatu dio 121 errepideko obrek dirauten bitartean kamioiak A15 autobidetik desbideratzea. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak justiziako jauregia handitzeko proiektuarekin bat etorri dira. Salaketa Nafarroa etxerat sare herritarrak COVID eta espetxea preso guztien eskubideen alde presoei egitekoak diren biziten berreskurapena orain lemapean elkartaratzea deitu dute otsailaren 26erako gobernuko ordezkaritzaren aintzinean. Gobernu irekiaren webguneko COVID guneak 700.000 bizita baino gehiago jaso zituen 2020an. Iruñeko udalak azken ni beti azke kanpaina abiatu du emakumei ahalduntzeko baliabideen berri emateko indarkeriari aurre egiteko eta gizartea kontzientziatzeko. Foru gobernuak Tuterako Lurdes auzoko 167 etxe bizitzen energia efizientzia hobetu du. Aniztasuna aberastasun iturri 4. eskola lehiaketa abiatu du Nafarroko gobernuak. Korrika ezin denez egin aurten Bultza Euskaltegiak Bultza Euskara kanpainak abiarazi du Euskaltegien sareak. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur, ipuin kontalarien saio desberdinak izanen dira. Uharteko kulturetxean adibidez, arratsaldeko 5:00 Ameli eta Xirrikituen Jostunek inauterietako istorioak eskainiko dituzte 4 eta 8 urte bitarteko haurrentzat dohainik. Ordu berean, baina Antxoainain, Loza kulturgunean, Virginia Albirak munduari bira 4 ipuinetan saioa eskainiko du 3 eta 5 urte bitarteko haurrentzat, sarrera librearekin. Eta ondoren, arratsaldeko 6 eta 4 beste saio bat eskainiko du, baina 6 eta 12 urte bitartekoi zuzendua. Horretaz gain, gaur ere, baina arratsaldeko 7 eta Nafarroako antzerki eskolan, luze edo motz antzerkia egongo da 4 euroko sarrerarekin. Bihar, arratsaldeko 6 Virginia Albira ipuin kontalaria Atarrabiako erakusketa gelan izanen da olatuen zurrumurrua emanaldiarekin. Jardueran 4 urtetik gorako haurrentzat izango da eta doainik denarren, saioa hasi baina 10 minutu lehenago gonbidapena hartu beharko da. Larunbatean bestalde, sormenezko akuarela landuko dute Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 5:30 6 eta 11 urte bitarteko haurrek. Parte hartu ahal izateko aldez aurretik izena eman behar da eta 2 euroko sarrera ordaindu. Larunbatean ere, baina arratsaldeko 7 eta Antxoaingo antzokian 8 urtetik gorakoentzat urbasa ikuskizuna izanen da 7 euroko sarrerarekin. Gainera, larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 7 eta Burlatako kulturetxean trikidantzen kontzertua egongo da.
Sarrerek 3 euro balio dute aldez aurretik eta 5 lehiatilan bertan. Larunbatean ere, arratsaldeko 7:30 Atarrabiako kulturetxean, Zuhaitz Gurrutxagak futbolistok humorezko bakarrizketa eskainiko du 5 euroko sarreraren truk. Igandean, bestalde, Mari eta Gaieta Fabrika antzerkia egongo da Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6etan hasi eta 7 eta 14 urte bitarteko haurrentzat. Sarrerek 5 euro balio dute aurretik erosita eta 6 lehiatilan. Eta bukatzeko, igandean arratsaldeko 6etan Txantreako Euskaldunon biltokian Dixi eta Matxinada Zombia pelikula ikusteko aukera izanen da. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra COVID-ak Nafarroan egiturazko langabezia handitu duela da, 19.000 pertsonara arte iritsiz. Argazkiaren bidez aldiz, sutea giza jarduerak eragin zuela nabarmentzen du. Horretaz gain, Rafael Gurrea hil dela jakinarazten du, UPNren historiako politikari garrantzitsua. Gainera, fiskaltzak zabaltzaren kasuan delitua ikusten badu eskuartuko duela ere aipatzen du azalak. Bestalde, otsailaren 23ko 40. urteurreneko parte hartzaileek Juan Carlos Lehenengoa goraipatzen dutela jasotzen du. Baita Nafarroan, pandemian sexu delituek gora egiten dutela ere. Gai aldatuz, gobernua Navarra Telebisioni 1,3 milioi emateko babesik gabe geratu dela aipatzen du. Kiroletan, Osasunak Areto futboleko derbia azken minutuan irabazi duela azpimarratzen du. Bukatzeko eta COVID-arekin lotuta, Refenan egiten den lana goraipatzen du. Nafarroa murrizketen eragin gutxien jasaten duen erkidegoa dela aipatzen du eta Espainia koronavirusagatiko muturreko arrisku mailatik irten dela ere azpimarratzen du. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularra Nafarroako gobernuak pentsio baxua jasotzen duten 14.000 pertsonei laguntza izoztu diela da. Argazkian Bortzirietako sutearen orbaina ageri da. Bestalde, UPNeko buruzagi historikoa izandako Rafael Gurrea 80 urte zituela hil zela jakinarazten du. Gainera, Nafarroan eskola inguruetako kutsadurak areagotu egin direla ere jasotzen du azalonek. Eta bilketa neumatikoa Iruñeko eta eskualdeko 13.000 bizilagunengana iritsiko dela ere aipatzen du. Gai aldatuz, erregeak otsailaren 23an aitaren zeregin erabakigarria nabarmendu zuela aipatzen du. Eta kiroletan, Indurainain 2021ko itzulia 200 kilometro eta 19 talderekin izanen dela azpimarratzen du alde batetik. Bestetik, Nafarroako derbian Osasuna Magnak Azpili gutxienengoagatik irabazi ziola jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroa 100.000 biztanleko eliteko futbolari gehien dituen erkidegoa dela nabarmentzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Intxaurrondo izandako tortura zentro gisa agertu da berriro. Horretaz gain, Lakuak autoan txertoak jartzeko 3 puntu jarriko dituela jakinarazten du egunkari honek. Bestalde, Tubacexeko langileen aurkako atxiloketak eta karga poliziala ere azpimarratzen ditu azalak. Eta bukatzeko, Miren Larrionek egindako akatsa onartu duela jasotzen du, aitzakiarik gabe. Berria ikustera pasako gara. Titularra Parisek unibertsitateetan hilekorako produktuak doan jarriko dituela da. Bestalde, Mikel Irujori egindako elkarrizketa iragartzen du azalean. Horretaz gain, Unai Iparragirre Euskal Telebistako zuzendari izendatu dutela jakinarazten du. Baita Jean Grenet, 19 urtez Baionako auzapez izandakoa, 81 urterekin zendu dela ere. Gai aldatuz, Bilboko zinegoak 18. zinema jaialdia martxoaren 1-tik 14 egingo dutela aipatzen du berriak. Baita AEKak korrikaren galeraren eragina leuntzeko kanpaina bat egingo duela ere. Amaitzeko, Larrionek akats bat egin izana aitortu duela jasotzen du azalonek. Eta Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, udalak aseguru etxeekin Labriteko pasabidearen kostuaren erdia jasotzeko akordioa egin duela da. Horretaz gain, Nafarren pentsioen 40%, 800 eurotik berakoak direla jakinarazten du. Azkenik, AEKak ekarpenak jasotzeko kanpaina abiatu duela nabarmentzen du, korrikaren galerei aurre egiteko. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, eguraldiak ildo beretik jarraituko du, eta eguzkia izango da jaunta jabe. Hegohaizeari esker giroak udaberriko itxura hartuko du, batez ere ipar isurialdean.
Bertan, temperatura maksimoak 20 gradutik gorakoak izango dira. Hegoaldeko zenbait lekutan baliteke lainoa iraunkorra izatea, batez ere Ebro ibarraren inguruan. Hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizea ibiliko da, bolada oso gogor batzuekin. Bihar, ostegunean hego-haizeak ahultzera egingo du eta hodeiak ugaritu egingo dira. Goizaldean goi-hodeiak ugarituz joango dira eta gainerako orduetan zerua lausotuta agertuko da. Arratsaldetik aurrera Kantauri isurialdean behe-hodei batzuk ere ager daitezke. Orokorrean ateri eutsiko dio, baina ez da baztertzen azken orduetan tantanen bat bota dezakenik mendebaldean. Hego-haizea ahulago ibiliko da eta arratsalde gau partean aldakor geratuko da, iparraldekoa nagusituz. Temperaturak bera egingo du, batez ere ipar isurialdean. Kaixo, Aitor, zer moduz? Ongi, hemen gaude, udaletxean. Bai, zuk berako alkate izan da, egun hauetako sutea nola bizi izan duzu? Intentsitate handiarekin. Hasi larun bata izan zen oso potentea, igandean lasaiago, atzo ere nahiko mugitua, kalten balorazioa egiten, eta medioak eta kazetariak atenditzen, eta gaur lasaixeago. Bai. Eta zenbaterainokoak dira kalteak? Kalteak handiak dira, bai. Atzo ja etorri ziren Nafar gobernuko teknikariak, eta hemen udaletxeko mendiko zinegotziakin ja mendira joan ziren, ikustera kalteak pixkate egiztatzera. Alde batetik daude herri lurrak, bai, hor landaketa berriak erre dire, bai, gero landaketak lehendik eginak zeudenak ere bai. Landaketa berri horiek birlandatu omen aldira, baina beste haunit galduko dira. Gero badaude abiziak, inudiak, abar horre direnak. Hori begiekin ikusten dena, begiekin ez duguna ikusten horren naturak izan duen kaltea, pentsatzeik handia izango dela. Bai fauna eta flora aldetik, eta gero hori aditu gerran marko dute. Eta beste alde batetik dago, hazienda aldetik, aberen aldetik eta egon izan den kaltea. Eta hor ja norbanakoak dira, partikularrak, eta beraik nahi harremanetan gaude pixkat izan dituzten kalteak eta zenbatzeko, eta hortan hori gaude. Eta zute hauek nola hasi ziren? Zutea hasi zen larun batean, hor 10 bueltan edo, Antzuzelai deitzen den paraje horretan, bai da Sarraia alde batetik 2 puntutan piztu zen, 2 foko desberdin, inungo konexiorik gabe, Sarraian eta Montoian. Hori dago beratik Irun aldera Endarlatxa aurretik, dagoen paraje bat. Hor hasi zen eta zegoen haize zakar horrekin ziztu bizian edatu zen mendian gora eta hor egiten durago tximini efektu bat eta zugarri izan zen. Bizi izan genituen momentu larriak, kezkagarriak, zua kontrolez kanpo zegoen eta bai, beldur desente bai. Eta herritik orduan ikusten zen guzti hori? Bai, kia ikusten zen. Egia erran, hor gero daude guk mugarrien mendia deitzen diogun hori, hor lehengo mugarri dago Endarlatxan da, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mugarrien mendi hori hor izan zen zua. Eta herrikaskotik ikusten zen kia. Bai, gero herrikaskotik ez da ikusten mendia erreta berez. Orduan, baina kia bai, nasko. Eta aipatu dituzun ondorio edo kalte horiei, nola saiatuko zarete orain buelta ematen hor, edo zeintzuk dira orain hurrengo pausoak nola da? Bueno, hurrengo pausoak hori gure hemen aholkularitza juridikoak pixkate aholkatzen gaitu, ez? Nola egin. Hor bada lege bat, mendien inguruko lege bat, hemen atzo tekniko batekin solazioan nintzen, eta hor erraten du olako katastrofe baten aurrean, Nafar gobernuak erantzun beharra baduela,
eta guk hortik joko dugu. Hau erreden masa forestal hau deitzen dena edo hori berrantolatu beharko da, berreskuratu beharko da, eta gero bestaldetik gaude, kalte materialak zerrakurak direla, erlezainek erlauntza galdu dituzte, hazienda hildena, baita ere ur horniduran eta hor kalteak izan dire, tuberiak intabar. Hori guk salaketa jartzeko asmoa dugu, sute hau provokatu izan dela uste dugu, orduan. Salaketa horretan joan behar da ere kalte ekonomikoak zeintzuk izan diren. Bide bat hori izango da, eta beste bidea lehen aipatu dizudana. Legeak dionaren arabera borrokatu eta bueltan zerbait iristen zen. Norbaitek erantzun behar du, udalak ere ditun baliabideak ditu, eta hor Nafarro Gobernuko zerbait iristen da, eta hortan ari gara. Orduan horretan zabiltzate, ez, orain lanean. Bai. Eta zer dela eta uste duzue provokatua dela, eta zergatik egingo luke ez, norbaitek halako sute bat provokatu? Gure hipotesi nagusia da kalte egiteagatik. Mina egiteagatik eta erraten den edo piromano batek edo egina dela. Bai, egia da, horten dira betiko zurrumurruak, ez? Abeltzainen interesengatik egiten direla, eta ez hor badago eztabaida bat, gu ez gara hor sartzen, horri, piztu izan den tokian, oso toki malkartsua da, eta hor abereak ibiltzeko eta ez da tokia popusa, ez daude belagaiak sortzeko edo hor. Gure hipotesia hori da, dena den foruzaingoen eskutan dago hori, eta ofizioz ikerketa hasi dute, eta gu ez gara hor sartzen, beraik erraten dute. Zergatik erraten dudan ere hau, orain dela bizpahiru urtere izan genuen hemen suteak pizten ziren pizteagatik, kalte egiteagatik, eta hori kontrolatu denun pizkat, eta orain hau sortu da, eta burura etortzen zaizun hori da. Baina errate izuk, hori ikertuko dute, eta ondorioak atera dituzte, eta horrezin gara guzartu azkenean. Eta momentu hauetan ze giro somatzen da herritarren artean? Giroa da, segun ze herritar ere bai, alde batetik gaude mendian lan egiten dutenak, mendia maite dutenak, beraientzat harreman handia dutena mendian, herritar horiek eta beste herritar batzuk, mendia hor dago, igual ez dute inbeste harremanik, eta dena den jendea orokorrean kezkatua egon da, kezkaz bizi izan du hau, eta beldurrez ere bai, eta ez dago beste, atzo bintzat ez zegoen beste gairik herria. Zuteari buruz solastu, erran dizudana. Segun eta nolako harremana duzun, abeltzainak oso kezkatuak daude, hau gertatu da, beraiek erraten didate bazekitela gertatu altzela. Zergatik, mendian aplikatzen diren politikakin eraik ez daude ados, erraten dute mendia dela garbitzen, hor badirela behar batzuk, instituzioetatik ez dugula hori behar beste babesten, eta beste, nolako iritzi desberdinak. Eta nik, mendik ikasten dudana da, egia dela, mendiak kudeak eta berezi bat behar du, eta du egiarran, baina udaletxean gaudenok ere gara adituak horretan, nik personalki onartu behar dut mendia joatea gustatzen zait, mendian ibiltzat hori, baina hori gero ez da nire gaia, abeltzaintza eta orduan udalean badugu hor perfil horretako jendea ere bai, eta egin behar duguna da denok elkartu, solastu eta hemen zerbait ikasten dugu. Ikaz bideo hori ateratzen du. Orduan uste duzu nolabait agian alkozela guzti hau ekidin? Ekidin, zute bat sortzen denean, zuk erregaia baduzu hor, sua handitzen da. Hori otea dela, sastrakak direla, mendia garbitzen bada, garbiago badago txartean, sua ez da hain azkar zabaltzen. Hori gertatu da, baserria haunik salbatu dira aurrean belagaia dutelako eta hor sua gelditu aldelako. Zutena sasia baduzu, hor doa zuztu bizian.
Garaiak aldatu dire, orain dela 40-50 urte, abeltzen gehiago zegon, hazienda gehiago menditan, garbiago mantentzen zen, gaur egunean dena aldatu da, eta bueno, hau da duguna, hoxe. Orduan, udaletik saiatuko zarete zerbait aldatzen edo zerbait egiten? Bai, lehenik eta behin solasten, jendeakin, orain ere egiten dugu, saiatzen gara, baina orain egoera pilpilean dago, eta nik uste, begira, hortzigal honetan dugu bilera bat, udal taldeak antolatua, legegintzaldi honetan 2 urte hauetan zer egin dugun, gero zer egin nahi dugun. Baina ikusten gaude bilera hori izango dela monografikoa eta gaia izango da sutea eta mendia. Zer egina badago, eta nik uste, honek hori erakutsi digula. Aldatu beharko dugu guk ere gure politikak mendiarekiko. Bai. Eta zu alkate bezala pendiente egongo zinen, ez? Asteburu osoan ea nola zijoan kontua. Bai, noski, guri tokatzen zaigu, hasieratik telefono deiak eta pizkator gainean egotea, eta gero egia erran hor, zeko 11 kaldera edo, Iruñetik ditu ziguten ja larrialdi maila osatu zela, eta gero aginte postua jarri zen hor Zalainen, beran, hortik koordinatu izena larrialdi guztia, eta bai lesakako alkatea eta biok hor egon gara bi egun hortik ateri gabe. Sutearen kontrola nola doan, ze garapen duen, eta pixka gero gurutze gorria, eta hau zibileko bestera giliekin egon, eta hor gainean egon. Eta nolakoa izan da, suposatzen dut ez tentsio momentuak ere egongo zirela asko. Bai, gehien larun batean. Larun bata hor, goiza eguerdi hori izan zen oso gogorra, zua kontrolez kanpo zegoen, eta zenik izebide hartuko zen. Eta gero ja hor, berako kasuan, arratsalde iluna barra aldera gauza lasaitzen hasi zen, zua egonkortzen, eta ja igandean gehiago lesaka maziren bi zu piztuak, eta hor egon zen tensio gehiago. Gure aldean ja lasaiago. Eta ja euriak pinta gero, itzali da, eta Bai, eskerrak ez, ere azkenean euria hasi zuen. Eskerrak, bai, haizea baretu zela ja igandin, eta honek beste 2 egun haize bolada hauekin eta temperatura horiekin, ez dakiz gertatzen zen. Eta, bai, beran, sortea izan dugu kakotxartean, gure sortea beste atzitzako ere kaltea da, zu azkenean, baina horre mugarrietatik iparralde aldera egizun zuak, pasaba zen erako herrikasko aldera, pentsa nola gongo ginen. Arrizko handia izan da. Gero haizeagatik gazkinek eta ezin zuten egan egin, baliabide hori ezin izan erabili, horrek ere luzatu du itzaltzeko lan horretan. Dena seguru lan asko egingo zutela ere ez, suhiltzaileek hor. Bai, noski. Albezala ez, altzen moduan, ze baldintzak ez ziren oso onak, baina... Bai. Eskerrak beraiei. Bai profesionalak, torri direnak, Oronozko basea da guk urbilen duguna, baina torri da Kordobiatik, Peralta, Tafaia, Auritzetik. Sekulako despliega gonda, eta gero gure suhiltzaile voluntariak. Bera, lesaka, goizuta, horiek ere lan handia egin dute noski. Orduan orain, gelditzen dena da, pixkatez, ikustea zerk sortu duenea provokatua izan denala ez, eta kalteak neurtu eta ikusi nola eman daiteken buelta pixkat horri. Hori da, bai, pixkate ikerketarena bere bidea jarraituko du, eta gero kalteak baloratu, ze kalte egon den, horren kudeaketa egin. Gero baita ere gabiltza gaur bertan haziendantzako mendiak Fiskalia gelditu da, aberek eskultor janaririk, orain egia bilduak daudela beraien etxaldeetan, eta ari gera beraintzako bazka biltzen udaletxean, jendea piensua, belarra eta fruta ekartzen ari da, eta baita ere zaurituak dauden aberentzat botika, eta bine, eta gasak, eta gauza. Orduan herrian antolatu zarete ere. Barkatu? Bai, herrian antolatu zaretela ere pixkat elkarri laguntzeko. Bai, hori
hori ez dago antolatu beharrik, hori herriak berak egiten du. Bai, harritua gaude nola, bai, zute hasitzenetik jendea deitze izu, lagundu nahi dula, alde hortatik inungo eskertzekoa benetan. Jendea prest eta bai, ibili da laguntzen, bai bertan zutea itzaltzen. Eta gero janari banaketan, ura banatzen, eta bai, hortarako beste behin erran behar dut eredugarria. Jende eredugarria dela eta laguntzeko prest hori. Pandemiakin hasi ginen eta honek jarraitzen du, ez dakit. Hau izan da beste adibide bat, bai. Bueno, behintzat ez, herriak hor erakusten du, benetan, hor dagoela. Bai, hori eskertzekoa da, bai. Ezakit, ja bukatzeko, zerbait azpimarratu nahiko zenuken, ala mezuren bat bidali nahiko zenukeen. Bai, mezu izango litzateke eskertza mezua, oso momentu horrak bizi izan ditugula, eta hemendik hori eskerrak eman, eta zer ikasi dezakegun denok, bai, udaletxetik, mendiari sekudeak eta mota egin behar diogun, eta gero, udala, beste instituzioak ez administrazioetik nola kudeatu dezakegun hori, aurrera begira, elkartu gaitezen hor interesa duten eragileak eta udala eta solastu eta ia hobetze ditugun eta zer ikasi badugu hemen. Mila esker, Aitor, guri pixkatzea denboraren tarte bat eskaintzeagatik orain hain beste gauzen artean. Ederki mila esker zuei. Hurrengo arte. Bai, eskerrik asko. Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Eguesibarren, aisialdiko begirale ikastaroa antolatu dute 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Ikastaroak 270 ordu ditu, 120 teoriko praktiko martxotik ekainera, 120 praktika eta 30 programaziorako. Urtsintza aisialdi eskolak ematen du eta amaitu ondoren diploma ofizial bat emango da. Plazak mugatuak dira eta erroldatutako pertsonei emango zaie lehentasuna. Izen ematea, otsailaren 22tik martxoaren 1 egin beharko da fazeko gaztegunean. Bukatzeko, Iruñeko udalak aske, ni beti aske, kanpaina abiatu du. Emakumeei ahalduntzeko baliabideen berri emateko, indarkeriari aurre egiteko eta gizartea kontzientziatzeko. Kanpaina ikusgai dago webgunean, eskuorrietan, karteletan, olanetan, hiri autobusetan, mupietan, sare sozialetan, aparkalekuetako edikuluetan eta bideo batean. Kanpainaren helburua batetik emakume askok bizi duten egoerari buruz gizarteak kontzientziatzea da, indarkeria egoera horiek errotik deusestatzeko. Eta bestetik, emakumeei baliabideak eskaini nahi zaizkie indarra ardezaten eta non dauden eta hortik atera daitezela jabetzeko. Leloarekin helarazi nahi den ideia honako hau da. Emakume aske bat bizitzan indarkeria jasatea saiestu dezaken emakume bat da. Eta puntu horretara heltzeko udalak baliabideak jartzen ditu bere eskura behar izatekotan. Kanpainak bizitzaren hainbat etapatan, nagusitasuna adinertaina gaztaroa eta nerabezaroa, dauden 4 emakumeren irudiak ditu oinarri, gogorarazteko indarkeria edozein adin eta egoeratan eman daitekeela. Denak leiho batean ageri dira, kalerantz begira, irribarretsu eta egan dabiltzan txorioz inguratuak, askatasun horren ikur. Leiho bat aukeratu da, iaz, pandemiaren ondorioz, alarma egoera deklaratu ondoren bizitako egoeragatik. Hilabete batzuez, etxe konfinamendua izan da, eta beste batzuez ohiko bizitza soziala ere asko murriztu da. Horregatik, emakume asko isolatuta egon izan dira. Datuen arabera, osasun krisiko urte honetan, emakumeen kontrako indarkeria kasuek gora egin dute. Gizarte maila eta kultura guztietan ematen den indarkeria da, eta horregatik, kanpainaren materialaren zati bat 6 hizkuntzatan editatu da, Iruñean bizi diren emakume guztiek baliabideak ezagutu ditzaten. Eta gaia aldatuz, Iruñeko udalak plan bat abiatuko du 2021an hiriburuko 60 ikastetxetako inguruak gune seguruak bihurtzeko. Zenbait ekintzaren bidez, espaloiak handitzea, galtzaden zabalera murriztea,
eta ibilgailuek abiadura murrizteko elementuak paratzea eta horiek seinalatzea. Hiriko funtsezko 15 gunetan eginen dira lanak, ikasleen eta haiekin doazenen segurtasuna bermatzeko xedez, eta aldi berean jolaserako eta autonomia entrenatzeko guneak eskaini eta ikastetxera joatean mugikortasun aktiboa sustatuko dira. Zehazki, 2021 honako ikastetxe hauen inguruan eginen dira jarduketak. Mendillorriko ikastetxea, El Lago de Mendillorri, Mariana Sanz, Esclavas del Sagrado Corazón, Hijas de Jesús, Nuestra Señora del Huerto, Sagrado Corazón, San Fermín, San Ignacio, Santísimo Sacramento eta Virgen del Camino, baita Julio Caro Baroja, Padre Moret Irubide, Eunate eta Mendillorriko institutuetako hurbileko eremuetan ere. Gaurkoan parlamentura etorri gara Nafarroko ostalaritzaren egoeraren inguruan galdetzera. Bueno, ostalaritzaren egoera erabat zaila, larria eta kezkagarria iruditzen zaigu. Oso sektore kaltetuta izaten ari da neurri murriztatzaileengatik, baina ez dugu ahaztu behar, ostalaritza ez da sektore bakarra pairatzen ari dela egoera hau. Esan nahi dut taxien sektorea, landa etxeak, banatzaileak, bidaia agentziak, oso zaila izaten ari da dena haientzako ere. Baina, azken egunetan, ostalaritzaren egoera bereziki larria da, oso egoera aldakorra izaten ari da, batzutan neurriak ez dira haiekin adostu eta egun batetik bestera egoera aldatu da. Oraintxe bertan hartutako neurriak alde batetik neurri murriztatzaileak guztiz beharrezkoak zirela, esan behar dut, hori ez dugu inoiz zalantzan jarri, eta diru laguntzekin kuantitatiboki jasotako laguntzak potenteak izan dira, onak izan dira, adibidez, joan den urtean 20 milioi jarri zituzten, aurten 18 milioi, gero 5 milioi autonomoentzako, eta esan bezala, kuantitatiboki onak izan dira. Baina, esan dezakegu batzutan ez dira proportzionalak izan. Ez da berdin, taberna txiki bat izatea, edo frankizia bat, edo beste azpiegiturak handiagoak. Beraz, nik uste dut, lehendabizi neurriak beti sektorearekin adostu behar direla, eta diru laguntzak beti proporzionalak izan behar direla. Nik uste dut, sektorearekin plan espezifiko bat garatu behar dela, baina epe ertainan edo epe luzean pentsatuz. Gainera, orain arte bakarrik enpresistako eta autonomoentzako diru laguntzez hitz egin da, soilik, baina badago beste realitate bat, eta da langileen egoera. 3.000 baino langile gehiago galdu dute bere lanpostua eta beste batzuk erten daude, baina zenolako erteak dira. Ez dugu ahaztu behar, ostalaritzan prekarietatea nahiko handia dela eta ikusi behar dugu zenbat diru jasotzen ari diren langile batzuk. Funtsezkoa da langileak babestea, eta horretarako agian diru laguntzak baldintzatu behar dira, ze nolako kontratazio motak duten enpresek, ze baldintzetan ari dira lan egiten langilek, eta hori dena kontuan hartu behar da. Ez bakarrik pandemia honek oso eragina handia izaten ari da sektore ekonomikoetan, ez bakarrik ostalaritzan, industrian ere ikusten ari gara, zenbat lanpostu galtzen ari diren. Nik uste dut gobernuak lan egin behar du hori ekiditzeko, eta espero dugu txertaketen prozesua ongi garatzea,
eta poliki-poliki argia ikustea. Zalantzari gabe, egoera oso zaila da, eta izan da kontuan hartzen badugu, orain arte bizi dugun egoera. Oroitu behar dugu martxoan eta apirilan konfinamenduak egon ginen, bakoitza beretzean, komerzio guztia itxia eta noski baitz haien artean ostalaritza ere. Gero apurka maiatzan etxetik ateratzen hasi ginen, dendak, komertzioak eta bai enpresak ere irekitzen apurka joan ziren. Udaldia hainbatean normaltasun kakotzen artean osoz bizi genuen. Eta gero zoritxarrez urrian bigarren olatua edo dena delakoa etorri zitzaigun, aliatu zitzaigun, eta beraz ostalaritza bigarren itxialdia paratu zuen. Eta datuak hobera joan zirenean berriro ireki ziren, partzialki batzen ere ireki ziren, eta Eguberritik eta gero beste itxialdi bat pairatu izan dute. Beraz, oso zaila izan da, esan dut, bizitako itxialdien gatik, eta horrek suposatzen duenarekin. Beti egin dira itxialdi horiek partzialak edo erabatekoak irizpide sanitarioen arabera, horrela gintzen dutelako osasun departamentutik, eta horrela gintzen. Dena den, haien egoera ez zaila oso zaila izan da, kontuan hartu behar du ere, haien atzean 18.000 lanpostu daude, baina gogoratu behar du ere beste arlo batzutan ere, pairatzen ari direla egoera honen eraginak, ez da, adibidez komerzio txikian, denda txikietan, antzerkietan, zinemetan, horiek ere, batzutan ahazten zaigu haiek ere hor daudela, pairatzen krisialdi hau, eta noizbenka gogoratu behar dugu. Hartutako neurriak ziurazki haiei ostalaritzakoei galdetuko bagenie, ziurazki esango digute eskasak izan direla, ezta. Gogoratu behar dugu ezberdinak izan direla martxotik aprilatik hasita, adibidez estatuak abian jarri zuen erteak, Nafarrako gobernutik jarri ziren abian diru laguntzak autonomentzat, eta haien artean oski ostalaritzakoentzat, 800, gogoratu ezagun 800, eta 2.200 euroko tartekoak zirela, zenbat ezagarrien arabera. Gero ere jarri ziren maileguak zodenaren bidez, edo maileguak eta balak sonagar eta elkargiren bitartekaritzarekin, zergen ordainketa atzerako neurriak, hildo horretatik joan ziren, eta abenduan zuzenean jarri ziren mahai gainean 20 milioi euroko diru laguntzak sektore guztiarentzat. Okerez atzo izan zen, konseilariak, Mikel Irujo konseilariak iragarri zuen beste partida berri bat mahai gainean jarriko dela, kasu honetan 18 milioi eurokoa, eta espero ezagun honekin behintzat pairatu duten diru sarrerak egin batean bideratzea, pairatu duten diru sarreren esan nahi dute eskasia egin batean bideratzea. Nik uste hasieran esaten nuen bezala, nahikoak ziurazki haiei galdetuz gero esango digute ezetz. Baina behintzat hartu dira neurriak, hemen hartu diren neurriak beste toki batzutan ez dira hartu. Eta nik uste dut baloratu behar direla bere neurrian. Batzutan hasten zaigu ere, administrazio publikoaz ari garenean, dirudi bakarrik Nafarroko gobernua dela, baina barruan ere sarra genezake udalak eta galdetu ahal diogu gure buruari zer egin duen nire kasuan nahi nire herriko udalak ostalaritzaren alde. Bakoitzak egin dezala galdera hori bere kasuan eta atera ditzala ondorioak. Hemendik aurrera, esan dudan bezala, hemendik aurrera, hartutako neurria berria da, 18 milioi euro horiek, eta espero ezagun bereziki osasungintzaren aldetik datuak hobera joatea eta itxaldi gehiago espairatzea dena den hartu dira beste motako neurriak ere, esan hau zera terrazak
onditu dira, eta lehenago aipatu ditudan neurriak. Hildoretatik zerbait berri asmatzea zaila da, ez da batere erraza. Haiek behin baino gehiagotan aipatute bakarrik lan egin nahi dutela, eta hori da biderik hoberena esan ez dira. Datu sanitarioak hobera baldin badoazte, orduan haien egoera ere hobera joango da, zalantza barik. Ez dakit bakarri ipatzea, espero ezagun hori datu sanitario horiek hobera joatea, badirudi azken aste hauetan horrela gertatu dela, eta espero ezagun hortik joatea. Noski baietz kontuan hartu behar dugu ere txertoaren garrantzia, eta horretarako planifikazioa oso importantea da. Denok jarri genuen esperantza handia horretan, txertoetan, eta espero ezagun ongi planifikatzea, ongi bideratzea, eta ahalik eta lasterren denok txertatuak izatea gure bizitza arrunta hainbatean behintzat berreskuratu ahal izateko. Kaixo, Amaia, zer modu? Kaixo, egunon, oso ongi. Bai ez, biharko hitzaldirako prest? Bai, dena prest, kondestablen izanen da, bihar, 7:00, eta, dena prest dago, bai. Eta zeri buruz hitz egingo duzu? Berez, hitzaldiaren izenburua, Virginiak edo Amagalduak, pasaren urtean argitaratu genuen liburuaren izenburuari iso egiten dio, eta horri buruz hitz egiten dugu, dikotomia horri buruz, emakumearen ideala nola eraiki den historian, eta zer gertatu den ideal horren kontra egin dutenekin. Eta nola egongo da pixkat antolatuta, edo zertan oinarrituko zara liburuan, baina ezakit kronologikoki, nola joango da? Bai, berez, tituluan esaten den bezala, 500 urteko adoktrinamenduari buruz hitz eginen dut. Berez, liburu argitaratu genuenean lehenengo aldiz, 2012 urtean izan zen, eta, pixkat efemeridea hartu genuen Nafarroko konkistaren buelta horretan, eta batez ere emakumeen egoera aztertu nahi nuen. Gogoratzen baduzu, 2012 urtean, 2012ean, liburu pila bat argitaratu ziren konkistaren inguruan, baina batez ere ikuspegi politiko, instituzional batetik. Eta hutsune hori zegoen, jakitea hitzaleko protagonistak izan garen hoiekin zer gertatu zen. Orduan, aitzaki hartuta 1512ko urte muga hori, egin nuena izan zen liburuan, eta hori biharko hitzaldian azalduko dut, azkeneko 500 urte hauetan zenolako adoktrinamendua jaso dugun, emakumearen ideal batetan adoktrinatu edo hezitu gaituzte, eta zergatik horren garrantzitsua den patriarkatuaren errotzea ulertzeko, eta gaur egungoa ere ulertzeko, zergatik den horren garrantzitsua 16. mendea, eta aztertuko ditut hori, garai horretan ematen ziren emakumeen inguruko diskurtsoak, zein zen garai horretan nafar emakumeen errealitatea, askotan talka egiten zuena ideal horrekin edo. Eta bestalde ere hartuko ditut historian zehar, garai gertuagoetan eman diren diskurtsoak emakumeen inguruan. Adibidez, beste efemeride bat, altxamendu militarra, 1926a, nola, Pilar Primo de Riveraren diskurtsoak, hitzaldiak aztertuz, 16. mende horretan esaten zirenak berreskuratzen diren eta berriro ere aipatzen diren emakumearen ideal horren oinarriak, ez? Batez ere Ama Virginiaren figuraren bidez eta bar. Eta lan hau osatzeko, suposatzen dut, zuk ere lan asko ikerketa lan handia egongo dela atzean, ez da, non aurkitu dituzu, honen inguruko informazioa eta? Bai, berez, nik tesi doktorala Nafarroako alargunei buruz egin nuen, 16. eta 17. mendeko alargunei buruz, eta gure artxibo orokorrean, Nafarroko artxibo orokorrean egia esan da, informazio nahiko txu daukagu,
oso iturri onak daude. Eta egin izan nuena da, garai horretako gorte nagusi eta kontseilu errealeko prozesuak, zibilak eta kriminalak aztertu. Eta batez ere aztertu emakumeen ahotsak, ez? Egia da, historiografiaren ikuspuntutik beti egon garela itzalean, ez, emakumeak, eta esan zaigu ez garela protagonistak izan, baina noski hori, edo horren ondorioa, diskurtso horren ondorioa da, historiografia oso androzentrikoa izan delako beti, hau da, garrantzia eman zaiolako historian, gizonak protagonistak izan diren eremu horiei. Bai, batez ere eremu publiko, instituzional eta militar eta politikoak. Egia da hor emakumeak aurkitzea zaila dela. Baina nik esate dut itzaleko protagonistak izan garela historian, eta beste eremu batzuetan protagonistak izan garela, eta gu ere historia egin izan dugula. Orduan, kontua da, historiagilearen lana izan behar duela begirada aldatzea, eta itzaleko protagonista horiek aurkitzea. Orduan, alargunen kasuan, nik tesia egin nuenean, emakumen munduaren barruan erresagoa zen, ze antzineko garaian, emakumeak beti agertzen ginen iturrietan, gertuen genuen gizonaren arabera, osea, berarekin genuen harremanaren arabera, hau da, edo aldabak bezala, edo emazteak bezala, eta alargunen kasuan beti agertzen dira Maria de Arronit, alarguna. Orduan, beraien testigantzak aurkitzea erresagoa zen. Hainbat prozesuetan, bai diruarengatik, bai sorginkeriaren kasuetan, adibidez, alargun asko agertzen dira. Orduan hor milaka testigantza jaso nituen, eta gutxinaka joan nintzen osatzen beraien errealitatearen puzle hori. Eta batez ere, baita ere interesagarri iruditzen zitzaidan, jakitea zein zen garai horretan eraiki egin zen diskurtsoa, emakumeen inguruko diskurtsoa. Orduan, garaiko apez eta intelektual gizon askoren testuak irakurri dituen, non emakumearen ideal hori deskribatzen zen eta esaten zitzaigun nola jokatu behar genuen, eta gero egin nuena ere izan zen kontrastatu gure realitatean. Nafarroko emakumeek nola bizi zuten, ideal hori betetzen zuten, apurtzen zutenean zer gertatzen zen, eta legislazioan ere, legislazioari buruz, hau da gure eskubidei buruz ere asko irakurri nuen. Orduan, guzti horrekin tesia idatzi nuen, gero hau, liburutxo hau, Virginiak edo Almagalduak, ensaio bat baino ez da, eta urte honen amaieran txalapartarekin berriro ere asmoa daukagu tesi hori berreskuratzea, eta hori bai, moldatzea argitaragarri izateko, ze badakizu tesiak oso luzeak izaten dira, oso sakonak eta irakurtzeko astunak. Orduan, egin nahi dugu liburu bat, hori, gertukoa. Irakurtzeko, ez? Bai, erresagoa. Erresagoa. Eta aipatu dituzun testigantza guzti horien artean, badago baten bat horrela bereziki azpimarratuko zenukela atentzioa dituzizuna gehiago? Milaka irakurri dituen. Esanen nizuke, Nafarroko Artxibo Orokorrean, ideia bat egiteko, 16. eta 17. menderako daude 150.000 prozesu. Eta alargunak protagonistak izan ziren 18.000 prozesuetan. Hoietatik, base data bat osatu nuen eta transkribatu nituen milaka. Orduan, zaila da bat bakarra pentsatzea, baina niretzat oso politak ziren, batez ere idealarekin apurtzen zuten emakumeak gauzartoiek, hau da, naiz eta inposaketa zen emakume bat alarguna etxean gelditu behar zena, otoi egiten eta bere seme-alabak zaintzen, oso politak ziren emakume askoren testigantzak esaten zutenak ez zutela posible hori egitea, beraiek ogia irabazi behar zutela eta etxetik kanpo lan egitea aldarrikatzen zutela, eta adibidez ere oso interesgarriak Nafarroan gremioen alargunak, hau da, garai horretan 16. mendean debekatzen zaigu emakume hori gremioetan parte hartzea eta ofizioak, etxetik kanpoko ofizioetan lan egitea,
Eta Nafarroko alargunen kasua oso esanguratsua da, nola beraiek borrokatzen duten eskubide horrengatik, dendak irekitak edukitzeko, produktuak ekoizteko eta saltzeko, eta, bueno, hor agertzen diren emakume perfil horiek ez dira emakume apalak, baizik eta indartsuak, ez? Horrelako testigantza beti politak dira, bai. Eta biharko hitzaldia, orduan, nori esango zenuke dagoela zuzenduta? Edo nor disfrutatuko du gehien? Nik uste gure iraganean interesa duen edo nor, uste gako asko ematen direla gaur egungoa ere ulertzeko, hau da, bueno, historian interesa duena, gerturatuko da eta posik hartuko ditu hitzaldiaren edukiak, baina askotan gertatzen zait hitzaldietan, batez ere adin bateko emakumeak daudenean, esate dutela, hori nik bizi izan dut, ez? Nire gaztaroan horrelako diskurtsoak entzun izan ditut, eta hori guri esaten ziguten. Eta haratago oraindik gaur egun ere nik uste dut oraindik patriarkatuaren hitzaldiaren gako edo diskurtsoaren gako asko iraganean daudela, batez ere 16. mende honetan. Orduan, bueno, askorentzat interesgarria izanen da. Orduan, esango zenuke guk, pentsatzen dugunean 16. mendeko emakume hoiengan, dugun irudia ez dela zuzena? Askotan gertatzen da iraganarekin. Baina esatea ere, bai, badago ezjakintasun orokor bat iraganaren inguruan, baina adibidez badaukagu estereotipo bat, ez? Erdi Aroko emakumei buruz adibidez. Uste dugu, hobera egin dugula eskubideetan, eta Erdi Aroko emakumeak okerrago bizi zirela. Eta hitzaldi honetan azalduko dut, hori ez dela horrela, adibidez, 16. mendea izan zela bereziki atzera pausu bat guretzat. Hau da, Erdi Aroan emakumeak hobeto bizi zirela, bai jarrera sexualei dagokionez, bai lan munduari dagokionez, baina 16. mende honetan, patriarkatua eta kapitalismoaren sorrera horrekin, garai honetan kapitalismoa sortzen ari denean, eta patriarkatua oso atzetik datorren sistema izanik orain errotzen dela, elkarlanean ibiliko dira eta gu emakumeok eskubide asko galduko ditugu, batez ere jokabide sexualari dagokionez eta lan munduari dagokionez. Orduan, bueno, topiko batzuk nik uste dut apurtuko ditugula. Eta batez ere helburua izanen da ulertzea emakumeen historia ez dela lineala, aurrera eta atzera pausuak daudela. Pilar Primore Riveraren diskurtsoekin, hau da, frankismo garaiaren hasiera horrekin, hori ere saiatu azaltzen, ez? Nola 20. mende hasieran emakumeok ere aurrera pausuak eman genituen, sufragisten garaietatik, eta errepublika garaian estatu espainolean adibidez, aurrera pausuak eman ziren, eta gero berriro ere atzera pausu bat etorri zela. Orduan, bueno, hori estereotipo batzuk apurtzea da helburua eta ulertzea ere ze arrisku ditugun ere gaur egun, ez? Badirudi orain momentu historiko batetan gauden feminismoaren olatu berri baten aurrean, nola berriro ere patriarkatuak hainbat diskurtso dituen edo gogortzen den, hori, aurrera pausu hoiei aurre egiteko. Hori historian ziklo bat da eta horrela izaten da. Orduan esango zenuke garrantzitsua dela guzti hau ezagutzea ere, ez, gaur egungo egoera eta etorkizunean izan dezakegunari nolabait aurre egiteko? Bai, bueno, nik beti esate dut, historia ikasi nuela nire oraina eta nire burua ulertzeko, eta azkenean hor aurkitzen ditugula gakoak, ez gara ona iritsi bapatean landatuak izan gara garai honetan, baizik eta aspaldi erein zen gure oraina. Eta hori ulertzeko garrantzitsua da, nondik gatozen ulertzea. Orduan, bueno, biharko hitzaldirako imaginatzen dut, ez, bizi dugun egoera dela eta lehenagotik erreserbatu beharko dela aforoagatik eta guzti hori. Bai, esan didate dena dela, ez dakit aforoa bete den, gela handiago bat eskatu behar zutela, ze dirudienez hori da, izen emateak egon behar ziren, batalla de noain abildua gmail.comera idatziz, lekua erreserbatu behar zen, hori COVID egoera dela eta aforoa kontrolatu behar dutelako. Eta dirudienez jendea gogotsu dago hitzaldiak entzuteko, gauza gehiegi ezin direnez egin, bueno, horrelako gauzek azken boladan arrakasta dute. Eta dakidala bete egin zen aforoa, eta kondestablerekin hitz egiten ari ziren gela handiago bat
igotzeko. Orduan, uste dut oraindik badagoela aukera izen emateko. Bueno, orduan pozgarria, ez? Ere jendeak interesa erakustea gai honekiko. Bai, noski, bai. Ze, bueno, denetariko hitzaldiak eman izan ditugu, jende askorekin eta jende oso gutxirekin ere. Begira, orduan gai honek badu hor zerbait erakargarrika. Bai, posten naiz. Egia da ni aspaldidanik nabilela gai hauekin emakumeen iraganaren inguruan ikertzen, hori tesia hasi nintzenetik 2004 urtean, eta egia da, feminismoaren indarberritzearekin, publiko berria gerturatu dela horrelako kontuetara, eta niretzat oso pozgarria da bai. 2004an hasi zinen, eta jarraituko duzu, ez? Esan duzunez, orain tesia nolabait moldatuko duzuela berriz argitaratzeko asmoarekin. Bai, horretan nabil, txalapartarekin, asmoa da urte amaierarako, hau da, bigarren seierarako, ziurrenik ere iraila, urria, azaroaren bueltan, argitaratzea liburu berria, batez ere alargunei buruz izanen dena, baina lan hildoa edo liburu guztiaren lan hildoa izanen da emakumeen erresistentziak, hau da, diskurtso patriarkal hauen aurrean eta doktrinamendu honen aurrean zenolako erresistentziak egon ziren emakumeen aldetik. Eta alargunen kasua oso esanguratsua da eta ez da ere kasualitatea alargunak aukeratzea, alargunak sistemarentzat bereziki arriskutsuak zirelako, ez? Azkenean bakarrik bizi ziren emakumeak zirelako, askotan ere ondareak kudeatzen zituztelako, seme alaben gaineko boterea edo beraiek zeukatelako, eta orduan gizarte matxista horrentzat oso kezkagarria zen olako emakume bat, eta orduan sistema bereziki gogorra izan zen alargunen kasuan. Baina kontra, Nafarroako alargunak ez ziren apalak izan, baizik eta aurre egin zioten horrelako bortizkeriari, eta horri buruz hitz egin dut liburuan. Oso interesgarria, dirudi benetan. Beraz, hemendik animatuko dugu jendea, behintzat biharko hitzaldi gai baten. Bai. Ezakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun, esan gabe zerbait garrantzitsua dagoen gehitzeko, ala mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizukeen. Ez, besterik gabe, aukera ez duen jendea gerturatzeko hitzaldira, salgai dagoela liburua, Virgenes o putas izenarekin, txalapartak argitaratuta, eta ere aukera izan daitekela, oso liburu txikitxoa da, esan diatenez, eta oso ongi hartzen dut hori esaten diatenean, oso errez irakurtzen dela, eta hori historiagile moduan, divulgazio lana hori egitea eta gure testuak oso astunak ez izatea eskertzen da. Orduan, salgai dagoela liburua eta nahi duenak ere eskuratu dezakela liburutegian. Primeran, mila esker, Amaia gurekin egiteagatik. Zuei gonbidatu izanagatik. Hurrengora arte. Bai, berdin. Gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.